Hitzartu egitasmoarekin bat nator. Digo sí al proyecto Hitzartu. Finantza proiektuarekin bat nator. Digo sí al proyecto de financiación. Barne batzordea ontzat hartzen dut. Y doy por buena la comisión de garantías. Honen bestez, Hitzartu proiektua denon artean martxan jartzen dugu. Nik uste txalo bat merezi dela, Aurrerantzean gardentasuna ziurtatzeko egiten den guztiaren berri zinfilikatuta aurkitu ahal izango dugu, bai Hitzartu web-orrian eta Itxulapiko crowdfunding plataformaren webgunean. Denon artean prozesu parte hartzailea garatuko dugu, adostasuna helburu izango duena eta plan adostua erdietsiko duena. Gaur urratzen dugun ildo hau modu berri bat izango da gizarteak eskuarten dituen erronkei erantzuteko garaian. Mila esker zuen arretagatik eta egun ona izan. Queda aprobado Hitzartu para su puesta en marcha.